Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 4 asteazkena da eta elkarrizketa bat izanen dugu. Ander Perezekin egonen gara, Nafarroako bertsozaleen elkarteko kidea da Ander Perez eta urriaren 7an abiatuko da 2023ko Nafarroako bertsolari txapelketa. Txapelketa honek 8 saio izanen ditu eta finala abenduaren 2an izanen da Iruñean. Urriaren 7an lehen aipatu bezala hasiko da txapelketa 3:00 5:30. Baina beti bezala elkarrizketak baino lehen goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1913an Atotxa futbol zelaia Erreala eta Bilboko Athletic klubaren arteko partiduaz inauguratu zen. Urte batzuk eroago, 1934an, Espainiako gobernu berria hasi zen CEDArekin. Sozialistek greba orokorra deitu eta Asturiaseko iraultza gertatu zen. Egun berean, baina 1940an, Bigarren Mundu Gerra. Adolf Hitler eta Benito Mussolini Brenneron elkartu ziren. Eta bukatzeko, 1948an, British Airwaysek airez egiten zen lehen zerbitzu transatlantikoa inauguratu zuen, Londres eta New Yorken artean. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean, irakurketa kluba, Ibai Ertzeko ipuina. Angel Errok dinamizatuta Oiane Amantegiren Ibai Ertzeko ipuina izango dute hizpide Burlatako irakurketa klubean. Arratsaldeko 7etan Burlatako liburutegi publikoan. Joan Plazaola Tutunplatz. Jon Plazaola bere sorlekura, bere sehaskara itzuli da Tutunplatz humorezko ikuskizun berriarekin. Taula gainean, bere lehen agerraldia egin zuenetik 23 urte pasa diren honetan, berriz ere stand-up formatuko bakarrizketari heldu dio. Hori bai, 23 urte zarrago, 23 urte jakintsuago eta 23 urte kabroiago. Gaiarria antzokian arratsaldeko 8etan, sarrerak 10 eurotan. Ostegunean, ipuin kontaketa, zuaitzek dena dakite. Virginia Albirak zuaitzek dena dakite ipuin kontaketa eskainiko du Uharteko liburutegi publikoan, arratsaldeko 5:30. Ipuin kontaketa bideak. Bideak ipuinaren kontaketa egingo dute arratsaldeko 6:30 Lezkairuko Marabillas Lamberto plazan. Nio komikiaren aurkezpena. Nio komikia aurkeztuko dute Miren Artetxe, Eli Pagola eta Maitane Gartziandia egileek. Solasaldi ilustratua eskainiko dute Irati Majuelo gidari. Laban arratsaldeko 7etan. Ostiralean, bideak dokumentala eta solasaldia. Bideak Aritz Gamboa Artzainak egindako ikusentzunezkoa eta solasaldia eskainiko dute. Arratsaldeko 7etan, Arangurengo udaletxeko erabileran hitzeko gelan. Doako sarrera edukiera bete arte. Larun batean, Marisolasak bazterretan. Marisolasak bazterretan, LGTBIQ+ jaurdunaldia egingo dute urriaren 7an Iruñean Kondestable jauregian. Goizeko 10etan hasiko dira egitarauarekin webgunean kontsultatu dezakezutena. Esan Erran irratiaren 25. urteurrena. Esan Erran irratiaren 25. urteurrena ospatzeko bertso saio musikatuan antolatu dute. Maialen Lujanbio, Nerea Ibarzabal eta Julio Soto izango dira bertan. Gari Otamendi eta Ixak Arruti musikari eta Inigo Ibarra gai jartzaile. Eguerdiko 12etan, Santurbeko Baselizan Gaskuen. Tailerra, familiendako lantegiak, sormen lantegiak familiartean. Tailerra Iturramako Zibiboxean goizeko 11etatik ordu batetara. Mariokerrak nola san izan boiera euskaraz liburuaren aurkezpena. Mariokerrak nola san izan boiera euskaraz liburuaren aurkezpen eta solasaldia eskainiko dute. Kepa Jekorak aurkeztuko du eta Amaia Alvarez eta June Fernandez izango dira bertan hizketan. Arratsaldeko 5etan Laban. Aurrendako antzerkia, aurre eta familiendako antzerkia, Gure Oio, Mari Motroio eta Txokolatezko Etxetxoa. Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30. Roten 13 bira amaierako kontzertua. 2 urte pasa dira taldeak aurrera diskoa atera zuenetik, eta aurretik aurrera hainbat hilabeteko su-etena egingo dute. Hala ere, burkide guztioi gonbitea zabaltzen dizuegu azken Baioneta karga honetara etortzeko. La Inquisición eta Day Drinker taldeak ere bertan izango dira. Garesaretoan arratsaldeko 8etan. Basotik itsasora 2.0. Basotik itsasora dantzaz konpainiaren produkzio lana da. Dantza eta bainat gerekaren ikusentzunezko produkzioa uztartzen ditu ikuskizunak.
Sendaberri zikloaren barne Zangozako Karmen Auditorioan arratsaldeko 8etan. Sarrerak 8 euro eta gazte txartelarekin 5 euro. Igandean Nafarroa Oinez 2023. Etxarriaran atzen ospatuko da Nafarroa Oinez eta hauxe da egitaragua. Kontzertuen artean The Potters, Tricky Teens, DJ Bull, Alarma Morea, Tricky Dance, Alerta Gorria, Nafarroa 1512 eta Gozategi. Arrainak bihotzean antzezlana. Marmar Teatro taldearen eskutik Arrainak bihotzean antzezlana taulartuko dute. Arratsaldeko 6etan Antsoaingo antzokian eta sarrerak 4 eurotara. 130 gamaza da emanaldia. Labriteko frontoian goizeko 12etatik aurrera. Aurten la gamazada gertaera historikoaren 130. urteurrena ospatzen da. Gamaza ministroak Nafarroako zerga araubidea zabaltzeko asmoaren aurkako herri iraultza izan zen. Basotik itsasora 2.0. Basotik itsasora dantzaz konpainiaren produkzio lana da. Dantza eta Beñat Gerekaren ikusentzunezko produkzioa uztartzen ditu ikuskizunak. Sendaberri zikloaren barne, Berrioplanoko Maria de Maeztu kulturretxean arratsaldeko 7etan. Sarrerak aldez aurretik 5 eurotara eta txarteldegian 6 eurotara. Itsasbehera antzezlana. Agertokian 2 aktore. 2 gizabanako beraiek eraikitako mundu batean bizi dira. Unibertsoak planik ez duela sinetsita, egotea erabakitzen dute. Ondo eta elkarrekin egonean. Bizitza konplexua dela sentitzen dute, ez duela merezi borrokatzea eta aldi berean burdinazko borondatearekin bizitzeko beharra dute. Arratsaldeko 7etan Leitzako herri aretoan. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Sánchezek investidura prozesua hasi du eta eskuzabaltasuna eskaini dio Kataluniari. Erregeak hautagai izendatu du eta gaur hasiko ditu harremanak Sumarrekin. Feijóok uste du Sánchezek gobernatzeko akordioa egina dagoela. Uxue Barkos senatuan estreinetuko da eta bertan PPk gehiengoa erabiltzen du amnistia lege bat gaitzesteko. Argazki nagusian 5 artistaren erakusketa Baluarten. Izenburuan, 1972ko eta 2022ko topaketen memoria artistikoa. Baluarteko Harresi Aretoan Iruñeko 72-22 topaketei buruzko 5 artistaren lana izango da ikusgai urriaren 20 arte. Publikoak Aizpe Adeatxa, Rocio Guitip, Iñaki Otxoa, Juan Jose Eslaba eta Joseba Torreren lanak ikusi ahal izango ditu. Erakusketan instalazio eskultorikoak, soinuzkoak, ikusentzunezkoak, argazkiak eta marrazkiak daude. Eskuinean batetik Legebiltzarrak hobekuntzaren erreformarako ponentzia irekiko du. PSNek, EH Bilduk, Gero Abaik eta Kontigo Zurekinek errealitate sozialari buruzko hausnarketa egitea adostu dute. Bestetik, enpleguaren sorrera moteldu egin da irailean Nafarroan. Jarraian gaixotasun hemorragiko epizootikoa duten 2 behi antzeman dituzte Nafarroan. Beste berrian, udal gehiengoak Ibarrolaren bidaia gastuei buruzko datuak eskatu ditu. Istripuetan San Martin Unseko 72 urteko gizon bat hilda traktore batek harrapatuta. Futbolean 6 nafar Europarako futbol selekzioaren aurre zerrendan. Diario de Navarrako titularrean, Sánchezek amnistia bere gain hartzen du, investidura lortzeko eskuzabaltasuna eskaintzen baitu. Buruzagi sozialistak errefusatu egin du Errezek eta Juntsek eskatzen dioten erreferenduma. Erregeak hautagai izendatzen du oraindik datarik ez duen bozketa baterako. Argazki nagusian, Jose Manuel Sánchez Riera, Iraken CNIren erasotik bizirik atera zen bakarra, eta Sara Buesa, eta Kildako Fernando Buesaren alaba. Izenburuan terrorismoak markatuta. Etaren eta nazioarteko terrorismoaren biktimek memoria aldarrikatzen dute gizartea sendatzeko. Eskuineko berrietan batetik Lizarraldea, Ipar-Mendebaldea eta Pirinioak gazte ohiak gehien kaltetutakoak. Bestetik UPNeko 3 zinegotzik Herriberagoitiko mankomunitatea galarazi diote. Erregionalistek gehiengo osoa zuten, baina Zagrako 3 zinegotzik presidentetza eman diote PSNeri. Bukatzeko gobernuak etxebizitzak bilatzen ditu Iruñerrian, etxerik gabekoentzat.
Garan titularrean EAJak eta PSek eredu linguistikoen sistema berreskuratu dute orain. Lakuako bazkidek kanpai gainean erregistratu dute figura hori berreskuratzen duen zuzenketa bat. Ez proiektuan, ez hezkuntza itunean jasotzen ez zena. Dauden adostasunak arriskuan jartzen ditu. Behan, Aburtok COVID-eri obeditzen dio eta monolitoak kentzen du 1974ean Guardia Zibilak hil zuen Jon Urzelairen omenez. Argazki nagusian, Realak beste izar bat piztu du Salzburgon irabazita. Realak lehen garaipena eskuratu zuen atzo aurtengo txapeldunen ligan. Salzburgoko Red Bull Arenan erakustaldia emanda, 0-2 irabazita eta 4 punturekin de multzoko lider jarri da. Mikel Oyarzabal, kapitainak ezker hankarekin sareetara egindako pase batekin egin zuen lehen gola 7. minutuan. Eta Brais Mendezek zela erditik baloia ederki gidatuz eta jokaldia bikana amaituz. Berrian, titular nagusian, hezkuntza legean hizkuntz ereduei eustea hitzartu dute EAJak eta PSek. Jaurlaritzako alderdiek ereduen inguruko zuzenketa bat aurkeztu dute, horretarako epea amaitu den egunean. EH Bilduk 156 zuzenketa aurkeztu ditu, eta EPIuk osoko zuzenketa bat eta 54 partzial. Argazki nagusian, Oiane Zuberoa Garmendiaren eta Arkaitz Kanoren poesia lanak. Jasone Osororen saiakera bat, Xabier Mendiguren Elizegiren eta Jon Alonsoren eleberriak eta Uxue Alberdik Begoña Durrutirekin egindako narrazio liburu bat eta Susana Martinekin egindako komiki bat, udazkeneko argitalpenen artean. Beheko berrietan, batetik, Espainiako gobernua osatzeko enkargua jaso du Sánchezek. Jarduneko presidenteak adierazi du egonkortasuna bermatzeko gehiengo bat osatzen ahaleginduko dela. Azaroaren 27 arteko epea du presidente izendatua izateko. Bestetik, udan galdutako enpleguen erdiak berreskuratu dira hegoaldean. Futbolean, Realak etxetik kanpo irabazi du lehen lehia txapeldunen ligan. Bukatzeko, Jaurlaritza arduratuko da Zaldibarko zabortegia zigilatzeaz. Eta amaitzeko Euskal Herria Irratian, berri nagusian, Berri Egunkariko Joserra Senar eta Diario de Noticias Berri Papereko Ibai Fernandez kazetariek argi dute. Pedro Sánchezek Madrilen gobernua osatzea lortzen badu, Kristina Ibarrolarenak eginen du alkate moduan. Hala azaldu dute gaur Metropoliforala saioko kazetarien solasaldian. Iruñean zentsura mozioa gero eta hurbilago dago, diote kazetariek. Beste berrian, etxegabei irtenbidea bateratua emateko bildu dira Nafarrako gobernua eta Iruñe herriko zenbait herritako ordezkariak. Gora egiten ari da etxegabeen kopurua. Nafarroko gobernuko eskubide sozialetarako departamentua horrekin kezkatuta dago eta Begoña Alfaro kontseilariak 10.000 bizilagun baino gehiagoko Iruñe herriko zenbait herritako alkateorde eta zinegotzi elkartu ditu batzar batean irtenbide integrala emateko egiturazkoa bilakatu den arazoari. Bukatzeko 5 artisten lanak ikusgai jarri dituzte baluarten. Iruñeko topaketak 72 proiektuko lanak erakusgai daude baluarte jauregian urriaren 20 arte. 5 artistek eskura lanak, marrazkiak, ikusentzunezkoak eta hotsekin egindakoak jarri dituzte gozagarri. Gaurko eta biharko guraldia ikus dezagun orain. Gaur pixkanaka giro eguzkitzua nagusituko da. Goizaldean lainoetuta egongo da Kantauri isurialdean eta zirimiri pixka bat ere egin dezake. Baina goizak aurrera egin ahala, hodeitza saretzen hasiko da eta ostarte zabalak irekiko dira. Barnealdeko bailara batzuetan lainoa sortuko da. Temperatura maksimoak igo egingo dira. Ipar-ekialdeko haizea nagusituko da. Ostegunean giro eguzkitsua eta temperaturaren igoera. Igoera batik bat barnealdean nabarituko da, non maksimoak 30 gradu ingurukoak izango diren. Kostaldean, balioak duenak, 25 eta 27 ingurukoak izan daitezke. Oskarbi egongo da egun osoan, goio-dei xurizka batzuekin. Ego-ekialdeko haizea ibiliko da goizean, eta arratsaldean ipar-ekialdera egingo du Kantauri isurialdean. Goizean goiz behe-lainoa sortuko da, bereziki Araba barnealdean eta Ebrondoko eskualdean.
Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara. Gaur Ander Perez daukagu gurekin, Nafarroako Bertsozaleen elkarteko kidea. Arratsaldeon, Ander. Arratsaldeon bai. Ongi etorri. Urriaren 7an, asteburu hontan, larunbatean zehazki abiatuko da 2023ko Nafarroako bertsolari txapelketa. 24 bertsolarekin, ez? Eta 8 saio izanen dira, beste udalerritan, eta finalea Iruñean abenduaren 2an. 46. edizioa da urtengoa, ez, Ander? Bai, hori da, berez, lehenengo txapelketa 1936an antolatu zen, pentsa, baina, egia da, ordutik, ulertuko dugun bezala, formatu eta izaera ezberdinak izan dituela txapelketak berak, eta, pixkat, txapelketa modernoa edo gaur egun ospatzen duguna, orain ja 2 urtean behin ospatzen dugu, eta denera, esan dezakegu, gaurkoa dela 46. edizioa, aurten larunbatean hasiko dena. Orduan, nahiz eta forma ezberdinak hartu dituen historian zehar, egia da, badela, ja nahiko egonkortua dagoen proiektu bat. Eta zergatik erabaki zenuten 2 urtetan behin egitea eta ez urtero? Lehenago urtero egiten zen txapelketa, eta, ja badira 2011-tik 13 urte erabaki hori hartu zela, ikusten zelako, batetik urtero egiteak karga desente suposatzen zuela, txapelketak urteekin zehar tamaina eta volumena handiagoa hartzen joan da, eta horrek eskatzen du lana handiagoa, azpiegitura handiagoa, eta hori urtero antolatzea ez zen erreza. Eta bestetik, momentu hortan erabaki hartu zen, txapelketarekin batera, beste egitasmo bat martxan jartzekoa, bardoak izeneko txapelketa bat taldekakoa, pixkat beste helburu batzu dauzkana, informalagoa dena, beste eremu taberna eta areto informala eta gotara iristeko aukera ematen duena eta parte hartzaile hasi berriei ere aukera ematen diena, eta orduan, horrekin txandakatzeko erabaki zen 2 urtean behin egitea txapelketa eta 2 urtean behin bardoak taldekakoa, eta horregatik hartu zen erabaki hori. Azkenekoa 2021 izan zen, konta guztu pixkat zer nolako balorazioa egin zenuten? Pixkat gazi gozoa edo esan dezagun, ze batetik izan zen txapelketa oso arrakastatsua, inoizko jendetsuena izan zen txapelketa osorik eta finala bera ere bai, anaitasunan egintzen duela 2 urteko final hori. Aldi berean oso mamitsua eta esangurattsua izan zen ere, parte hartzaile berri desente izan zirelako, finalean irudikatu zelako nolabaiteko aldaketa bat, batetik gazte asko zeudelako holtza gainean, lehen aldiz txapelketako final batean, bestetik saio alkaizak ere txapela irabazita, horrek ere beste gauza batzuk ere simbolizatu zituelako, eta aldi berean izan zen txapelketa arraroa, pandemia erdian tokatu zelako, antolatzeko zaila izan zen, egunetik egunera aldatzen ziren baldintzak, eta ziurgabetasunera batekoan antolatu behar izan genuen, eta etzen erreza izan zentzu hortan, orduan, pixkat bi alde horiek izan zituen, baina orokorren esango dugu balorazio ona izan zela. Zenbat kostatzen du horrelako txapelketa bat antolatzea? Imaginatzen dut denborarekin, ez? Hasten zaretela, guztia antolatzen. Bai, gutxi gora bera urtebete egoten gara horrekin lanean, baina, ez da beti erritmo berean izaten. Gutxinak hasten gara, lehenengo lanak izaten dira, pixka txapelketaren lehenengo diseinu bat egitea, zenbat saio izango diren erabakitzea, eta horren arabera, 8 edo 10 saio badira, hastea banaka saioiek dagozkien udalekin edo eragiekin edo lotzen. Azkenean, beti izaten da pixkar lan bat, frente askotara egoteak eskatzen dizuna, ez? Ez delako saio bat antolatzea, baizik eta aldi berean ari zara 8 edo 10 saio antolatzen, ez? Eta bakoitzean, dagozkion logistikak, azpiegiturak, sarrera salmenta, parte hartzaileekiko barne komunikazioa, orduan, pixkat lehenengo lana hori izaten da, eta gero joaten gara horren gainean, txapelketa bera eraikitzen, eta azkeneko hilabetetan bat zere hartzen du lan karga handiagoa, baina, denera gutxi gora bera urte bete. Aipatu duzula, zeren arabera eraukitzen dezute 8 edo 10 saio izatea? Parte hartzaile kopuruaren arabera izaten da hori. Azkenean, izen ematea librea da. Berez, aurreko txapelketan parte hartu ez zuten bertsolari guztiek
izan lehenengo aldiz parte hartzen dutelako txapelketa batean, edo besterik gabe aurreko edizioan parte sartzea erabaki zutelako, horiek denek jokatu behar dute aurre sailkatze fase bat, hori ekainean egin genuen, eta hortik pasatzen dira txapelketara. Txapelketako saioak beti dira 6 bertsolariekin osatuak, beti formatuak ala eskatzen duelako. Orduan, segun eta zenbat parte hartzaile diren, bateratzen dira saio gutxiago edo gehiago. Izan dira urteak bertsolari gehiago izen eman dutena, eta beraz, saio gehiago egiten dira osotara, eta beste batzutan gutxiago, eta orduan saio gutxiago izaten dira. Nortzuk antolatzen duzue txapelketa? Imaginatzen du Nafarroako Bertsozaleen elkarteak jasotzen duela laguntza, ez? Bai, berez, txapelketako antolatzailea elkartea da, Nafarroako Bertsozale elkartea da, baina egia da laguntzaile asko dituela bide hortan, batetik, barne mailan edo esan dezagun, edo antolakuntzan bertan dabiltzan talde asko, bai talde antolatzailea bera, baina baita ere gai jartzaileen eta epaien taldea adibidez, horiek ikaragarrizko lan egiten dute, gai jartzaileak astero biltzen dira txapelketan zehar, asteburu horretako saiorako gaiak eztabaidatu eta prestatzeko, epaiek ere haien formazio saioak eta egiten dituzten gero saioetara nola epaitu eta jakiteko eta elkarren artean formatzeko. Bestetik izaten dira herriz herri eta batez ere zortea dugu bertso eskolen sare potente bat badelako Nafarroan zehar, herri eta baiara ezberdinetan antolatzen dena, eta horrek laguntzen digu herrietara goazenean saioak antolatzerako momentuan, horien laguntza ere jasotzen dugulako, egunean bertan muntatzen, edo olkiak jartzen, edo gero desmuntatzen, edo dena delakoa. Udalen laguntza ere izaten dugu, herriz herri, hori ere ezinbestekoa zegulako. Eta gero bidean, edabide laguntzaile pilo bat, bestelako eragile asko laguntza ematen dugu. Beraz, antolatzailea Nafarroako Bertsozale elkartea da, baina egia da laguntzaile asko izaten direla bidean. Zein helbururekin hasi zineten antolatzen bertsolarien txapelketa hau? Zein izan zen arrazoia? Kontuan hartu behar da, gu ez ginela hasi hau antolatzen. Esan bezala, 1936an hasi zen antolatzen, kasi duela 100 urte, eta hor beste erakunde batzu ziren tartean, gero gerra tartean etzen antolatu, gero berriz Nafarroko Diputazioak berreskuratu zuen eta hasi zen antolatzen. Beraz, hor bide eta forma asko izan dira, gure elkartea azken 30 urtetan ari da txapelketa antolatzen, edo pixka lekuko hori hartu zuen. Eta, nik gaur egungo helburutaz hitz egin dezaket, ez hainbeste helburukin hasi zen, baina, helburua da azken finean Nafarroko bertsolarien txapelketa antolatzea, bere hortan, hau da, 2 urtean behin txapeldunan orden izendatzea, hori litzateke helburu praktiko lehenengoa, baina oso kontziente gara horren bitartez, eta Nafarroan zer esanik ez, horrek beste funtzio edo helburu batzuk ere betetzen dituela. Ez azkenean badela, euskarazko kultura bazter ezberdinetara eramatea txapelketaren bitartez. Txapelketak eskaintzen duelako bozgoragailu bat, ze egia da bertso saioak urte osoan zehar izaten direla Nafarroko herri askotan, baina txapelketak badu beste dimentsio bat edo beste oi hartzun bat, eta horrek aukera ematen du, esan bezala, euskarazko kultura bazter ezberdinetara edatzeko, bertsolaritza ezagutarazteko, bertsolaritza hain ezaguna ez den eremu berrietan ere horren berri emateko, eta hor badira zeharkako helburu pila bat txapelketaren bitartez ere betetzen direnak. Nolakoa da gaur egungo egoera bertsolaritzarena? Hazkunde momentu batean gaude, edo egon gara behintzat, pixkat ikusi behar da ze punturaino segitzen duen bide horrek, baina egia da, azken urtetan lan handia egin dela, Nafarroan, batetik, garai batean Nafarroan bertsolaritza erabat mugatzen zelako eremu geografiko konkretu batzuetara, baztan bidasoa inguru horretara batez ere esango nuke, eta gaur egun da eguna non bertsolariak, bertso eskolak, hezkuntzako proiektuak eta bestelako egitasmo batzuk badiren Nafarroako beste eskualde askotan ere, txapelketa berare ikusten dugunez Nafarroako eskualde ezberdinetan antolatzen da. Hor izan da bilakaera bat, bai kokapen geografikoan edo esan dezagun edo bertsolaritzaren hedaduran Nafarroa mailan. Bestetik, eta hau izan Nafarroako kontua bakarri, baina Nafarroan ere ikusi da bertsolaritza geroz eta anitzagoa dela, geroz eta bertsolari mota ezberdin gehiago badela, garai batean bertsolariaren
arketipoa bat zen, eta gaur egun ikusten dugu bertsolari izateko modu asko badirela, ahots asko eta diskurtso asko ere bai. Eta, bueno, zentzu hortan bilakaera bat izaten ari da, Nafarroan momentuz ona dena, eta espero dugu dezagun txapelketan ekin bide horretan segitzea. Aurtengo txapelketan 24 bertsolarik parte hartuko dute, baina hasiera baten baziren 29, ez? Nola egin zenuten hautaketa hori? Bai, lehen esan bezala 29 izena eman zuten, baina horietatik batzuk baziren baduela 2 urteko txapelketan, hau da azken txapelketa horretan parte hartu ez zutenak. Izan batzuk parte hartzaile berriak direlako, gazteak edo sekula zutenak parte hartu, edo besterik gabe baduela 2 urte erabaki zutelako txapelketa horretan parte ez hartzea. Orduan, horiek denekin jokatzen dira aurrekanporaketa saio batzuk, horiek ekainean egin genituen, Larraunen eta Etxaurin, eta hortik sailkatzen dira txapelketara beharrezkoa diren bertsolariak, eta horiek elkartzen dira baina berez sailkatuak zeuden beste horiekin. Hau da, duela 2 urte parte hartu zutenek eskubidea dute zuzenean parte hartzeko, horiek ez dute aurrekanporaketarik jokatu behar, eta haiei batzen zaizkie aurrekanporaketa fase horietatik sailkatzen direnak, eta denetara 24 bertsolari izango dira. Normalean bertsolariak urtero errepikatzen dira? Denetarik izaten da, aurten adibidez 24-etatik 4 bertsolari berri dira, sekula parte hartu zutenak txapelketa batean, beste batzuk badira urte desentetan parte hartu dutenak, beste batzuk batzutan bai, beste batzutan ez, orduan hor denetarik egoten da, eta guretzako beti zorionekoa dena da, urtero izatea jende berria, ez? Azkenean, gehiago edo gutxiago izan, urtero parte hartzaile berriak izateak erakusten du badela transmisio kate horrek funtzionatzen duela. Guk askotan aipatzen dugu, gure elkartea ez da egunero txapelketa antolatzen ibiltzen, txapelketa 2 urtean antolatzen dugu, baina gero gure egunerokotasunean batez ere hezkuntza proiektutan aritzen gara, hezkuntza arautuan Nafarroako ikastetxe askoetan, bertso eskolen sarean, bestelako tailer eta formakuntzetan, eta hor egiten den lan guzti horri esker gero ateratzen da txapelketa, ez? Eta hor bertsolaritza transmititzeko eta zabaltzeko lan horren ondorio da, gero txapelketan parte hartzaile berriak izatea, eta ikustea urtetik urtera jende berria biltzen dela torrez. Horre posten gaitu. Konta iguzu pixka eta aurtengo programazioa edo egitaraua nola antolatu duzuen? Bai, txapelketa bera larun bat honetan hasiko da, urriaren 7-an, Iruritan, eta lehenengo fasean lau final laurden edo lau kanporaketa saio izango dira. Irurita, Biana, Uarte eta Leitza. Gero, hortik pasako gineteke final aurrekoetara, eta final aurrekoak 3 izanen dira, azaroaren 4an Altsasun, azaroaren 11an Agoitzen, eta azaroaren 19an Lesakan. Eta hor azken urratsa litzateke finala bera, eta finala izango da abenduaren 2an, larun bata, Iruñeko Anaitasuna kirolde. Nortzuk izanen dira bertsolariak? Bertsolariak 24 dira denak esatean... Ez da beharrezkoa, baina agian ez ezagunak diren 4 berri horiek ezagutarazteko. Lau parte hartzaile berriak, Beñat Astiz, Eki Mateorena, Bittori Elizalde eta Fernando Ziganda izango dira. Eta nortzuk hasiko dute lehenengo saio hau urriaren 7koa? Urriaren 7an egongo dira Saio Alkaiza, Eneko Fernandez, Sarai Robles, Idoia Granizo, Ekaina Alegre eta Egoitz Gorosterraz. Horiek izango dira lehenengo saioko 6 bertsolariak. Eta norbaitek ez jakitekotan nola den bertso saio bat, konta iguzu pizkat jartzaileak zer egiten duen, nola antolatua dagoen? Kasu honetan txapelketako saio bat esango nuke, gero bertso saioak urtean zer antolatzen dira eta mota askotako dira. Txapelketan, azkenean bertsolari guztiek ariketa berdinak egin behar dituzte, edo ariketa beretsuak azkenean txapelketa delako eta denei epaitzen zaielako ariketa horien baitan. Orduan, saio bakoitzen ariketa ezberdina daude, gai jartzaileak binaka normalean gaia jartzen die bertsolariei eta gai horreri momentuan kantatzen diote, improvisatzen dute, 3 bertso. Gero izaten da bukaeran ganbarako ariketa deitzen den hori, nun bertsolariak aretotik joaten diren eta banaka sartzen doazen aretoan eta denei jartzen zaie gai bera
eta horregatik aurretik entzun ez dutenez, beste nonbaiten egon direnez, bai joaten dira denak gai berari kantatzen, eta bueno, gutxi gorabehera horrekin osatzen da saioa, eta epaiek bai joaten dira bakoitzaren puntuazioak eta epaitzen. Eta puntuazio hori imaginatzen dut parametro batzuk dituztela epaiek edo. Bai, bueno, epaiek... Edo nola eta. Bai, epaiek 0-tik 10 epaitzen dute bertso bakoitza, baina 0-tik 10 nota hori jartzelako momentuan, bueno, irizpide asko izaten dituztek kontuan, batetik teknikoki bertsoa ongi osatua dela, errima eta neurria eta ongi jarria dela, bestetik planteatu zaion gaiari egoki erantzun diola, hau da, ez diola ies egin edo ongi erantzun diola jarri dioten gaiari, bestetik hizkuntzarekin eta gramatikarekin eta hiztegiarekin zerikusia duten bestelako irizpide sorta bat, bertsoa egoki osatua dela epaitzeko. Orduan, hor badira irizpide desente, epaiak ibiltzen dira aldiro hoien inguruan formatzen, praktikatzen, elkarri formazio saioak eta egiten, eta azkenean egiten dutena momentuan da, bertso bakoitza 0-tik 10 epaitu, baina hor barruan erabaki pilo bat hartzen dituzte aipatutako irizpideen inguruan. Non eros daitezke sarrerak? Sarrera guztiak interneten daude salgai, bertsosarrerak.eus izeneko plataforma batean, horre sartu eta horre ongo dira saio guztietarako sarrerak salgai. Eta gero, egunean bertan, aretoetan ere izaten dira takian sarrerak salgai, baldin eta behintzat aldez aurretik interneten bukatu ez badira. Eta naiz eta ez jakin nortzuk iritsiko diren finalera, finaleko sarrerak ere salgai daude? Bai, finaleko sarrerak hasieratik jartzen ditugu salgai, final aurrekoetakoak ere bai, eta horre ez dakigu nortzuk egongo diren. Baina, bueno, egia da gero normalean gehien saltzen dela, behin finala ja osatua dagoenean, edo 8 finalistek nortzuk izango diren dakigunean, baina bai, guk hasieratik jartzen ditugu salgai, eta ja dira batzuk erosten, bai. Zergatik esango zenuke joan beharko ginatekela txapelketaren saio batera? Bueno, joan beharko ginatekela ez dakit bakoitzak ikusi dezala, baina, bueno, uste dut, esan bezala, txapelketak aukera ematen duela, bere formatuagatik eta berez baduen hori hartzunagatik, bai bertsozaleak direnak erakartzeko, ze bertsozaleak normalean txapelketaren zai egoten dira urte osoan zehar, baina hortik aparte, igual hainbertsozaleak ere ez direnak edo hainbestetan jarraitu zuten entzat, esango nuke txapelketak aukera hona ematen duela, Nafarroako eskualde askotara iristen delako, eta beraz jende askorentzat eskura egoten delako saio bat edo beste, eta hortik aurrera aukera ederra izaten delako Nafarroako bertsolariak entzuteko eta Nafarroako bertsolaritza zertan den ikusteko. Nola aurre ikusten duzue aurtengo txapelketa azkenekoari begira? Bueno, momentuz, sentsazioak onak dira, jendea gogotsu ikusi dugu eta txapelketa aurkeztu genuenetik ere, ikusi dugu arreta erakarri duela, edo jendea galdezka ari dela, sarrerak ere saltzen ari dira desente saio guztietarako, eta bueno, azkenean bada egitasmo bat, urtetik urtera aldaketatxo batzuk izaten dituena, baina oro har nahiko egonkortua dagoena eta funtzionatzen duena, eta espero dezagun aurten ere ahalik eta arrakastatsuena izatea. Baina espektatiba honekin, imaginatzen dut. Bai, horregatik esaten dudanagatik, ez azkenean bada gauza bat errotua dena eta ongi funtzionatzen duena, eta bueno, ez gara ere tematzen gehiagi jende kopuruan edo sarrera salmentan, ez? Beste helburu batzu ditu txapelketak, eta noski nahi dugu ahalik eta jendetsuena eta izatea, eta bueno, uste dugu bide horretan ari garela eta urtetik urtera pausoak ematen direla, baina bueno, ez da ere gure lehentasuna, eta gehiago da txapelketak beste elementu batzuei dagokionez, urratsak eman ditzala. Lehen bertso saioak aipatu dituzu, zer egiten du bertsozaleen elkarteak urtean zehar txapelketa hau antolatzeaz gain? Bueno, guk egitasmo asko dauzkagu martxan, esan bezala bereziki hezkuntza alorrean aritzen gara, hezkuntza alorrean proiektu diferentea ditugu, batetik ikastetxeetan, Nafarroako ereduko ikastetxe
guztietan ari gara urtero hezkuntza programa bat lantzen, hango hezkuntza arautuko ordutegietan, esan dezagun. Bestetik, Nafarroako eskola orduz kanpo, Nafarroako bertso eskolen sarea antolatzen dugu, bertso eskolen 30-40 bat talde dauzkagu Nafarroa osoko hainbat herri eta baiaratan, bai aurrenak, bai gaztenak, bai helduenak, hori dena ja eskolaz kanpoko ordutegietan. Aisialdiaren eremuan ere ibiltzen gara, urte osoan zehar, bertso eskoletan aritzen diren gazteekin, mota guztietako udaleku, neguleku, topaketa, bertso eskolen eguna eta bar antolatzen, eskolarteko txapelketa antolatzen dugu, gazteentzako sariketak antolatzen ditugu, eta gero, pixkat bertso plazari dagokionez, sustapenaren arloan, hainbat ziklo, bertso aroa ziklo antolatzen dugu Iruñean urtero, hainbat kultur ziklotan ere parte hartzen dugu Nafarroako beste herri askotan, eta gero egunerokoan, hainbat herri eta eskualdetatik deitzen gaituztenean, saioak antolatzeko, bitartekaritza lan hori egiten dugu ere bai, urte osoan zehar, herri ezberdinetan eta saioak antolatzeko, eta, gutxi gora bera hori eta askoz gehiago ere bai, baina, hainbat proiektu ditugu martxan. Eta esango zenuke aurren artean edo txikien artean geroz eta gehiago zabaltzen ari dela bertsolaritza? Ez dakit geroz eta gehiago den, egia da, badela proiektu bat ja urte desente dauzkana martxan, eta gutxinaka volumena handitzen joan dena, pixkat bilakaera gizarte mailako ere horrela izan delako, geroz eta ikastetxe gehiago izan dira hainbat urtetan ereduan, geroz eta eskualde gehiago irabazi dira zentzu hortan, eta zentzu hortan gure proiektua ere neurri berean azten joan da, edo ahalik eta ikastetxe gehienetara iristen joan da, ez? Baina, hortik aurrera, gehiago gutxiago ez dakit, egia da fruituak ematen dituen proiektu bat dela, eta bai hezkuntza arautuko programa horrek, eta baita ere gero eskolaz kanpoko orduetan aurrekin eta egite ditugun bertso eskolek fruituak ematen dituztela. Batez ere, eta beti esaten dugulako, ez delako hainbeste bertsolariak sortzea, edo bertxotan egingo duten gazteak sortzea, hori ere bai, baina gehiago da horren bitartez, euskaraz sortzeko, pentsatzeko, diskurtsoak antolatzeko, eztabaidatzeko, kantatzeko eta aukera desente ematen dituen bitartekoa delako bertso eskola eta hor dauzka batez ere bere helburu nagusiak esango dugu. Nafarroako bertsolari txapelketara bueltatuz, lehen aipatu bezala urriaren 7an Iruritan, ez dugu aipatu ordua? Bai, 5 erdietan dira saio guztiak, salbu eta finala. Finala 5etan izango da, baina beste saio guztiak 5 erdietan. Sarrerak erosteko webgunean eta hor bertan egonen da. Eta, disfrutatu 2 hilabete hauetan eta ikusiko dugu finala guztiok abenduaren 2an, Iruñean. Hori da. Eskerrik asko. Iraunitz, mila esker. Agur. Aio. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik argazki erakusketa batek Iruñeko ibaien bilakaera erakusten du ingurumen hezkuntzako museoan. Irudiak Iruñeko udal artxiboak, Nupeko artxiboak eta Iñaki Bergara Perez eta Daniel García Mina argazkilariek eman dituzte. Atzoko eta gaurko argazkiek, zaharrek eta egungoek, Iruñeko ibaien bilakaera erakusten dute datorren abenduaren 9 arte ingurumen hezkuntzako museoan. Ikusgai egongo den erakusketa baten. 8 panel handik eta 12 argazkik Argas, Sadar eta Elorz ibaiak ezagutzera gonbidatzen dute jendea. Ibai horietara, Iruñeko ardatz egituratzaietara eta hiriko espazio natural nagusietara herritarrak hurbiltzeko irudi sorta baten bidez. Bestetik emakumeen etxeak doako 40 jarduera eta tailer 2, Bestetik emakumeen etxeak doako 40 jarduera eta tailer eta 2 erakusketa programatzen ditu Urritik Otsailera, berdintasunerantz aurrera egiteko. Tailerretarako izen emateak 948-420-100 telefonoan egiten dira urriaren 9 arte. Programa 2 zatitan banatzen da.
saio bat duten jarduerak eta hainbat hilabetetan zehar garatzen diren tailerrak. Izen ematea ia tailer guztietan beharrezkoa da, plazak mugatuak direlako eta jarduerak sarrera librea dutelako. Eskaera dagoen lekua baino handiagoa da, urrian 10-eko zozketa egingo da. Gehienak gaztelaniaz eta emakumei zuzenduta daude, naiz eta batzuk publiko mistoarentzat izan. Programazio hori berdintasun arloaren, Iruñeko emakumeen etxea elkartearen eta hiriko beste kolektibo eta elkarte batzuen koordinazioaren bidez antolatzen da. Amaitzeko Iruñeko udalak aitorpen nazionala jaso du garapenerako lankidetzaren eta herritartasun globalaren arloan egindako jardunbide egokiengatik. FENPek eta AECIDek erakundeen proiektuetarako diru laguntzen deialdia eta mandako adibidea saritu dituzte. Medicus Mundiren lan bat. Deialdi nazionalaren helburua, herritartasun globalerako hezkuntzarekin bat datozen tokiko esperientziak ezagutzea eta sistematizatzea zen. Sentsibilizaziozko, eragin politikoko edo gizarte mobilizazioko proposamenak bilatzen ziren, iraunkorrak eta eskala handiagoan errepika daitezkenak. Esperientzia batzuek oinarriak jasotzen zituzten, tokiko garapenean, bizikidetzan eta herritar global konprometitu eta eraldatzaile bat eraikitzen laguntzeko balio dutenak. Orain, Nafarro Oinezeko prentsaurreko batekin utziko zaituztegu, Nafarro Oinez Etxarriarana zen igande honetan izanen da, eta horren harira gure lankide batek prentsaurreko horretan egonda grabatzen, eta ikusi ezagun zer esaten duten. Egunon, ongi etorriak guztiok, ikastolen etxera, iritsi da azkenean, azkeneko txanpan gaude, Nafarro Oinez 2023, eta hortarako hemen gurekin mailan daude, benetan festa honi bizia eman dioten ordezkari horietako batzuk. Buenos días, bienvenidos y bienvenidas a esta rueda de prensa de Nafarro Oinez 2023. Decía que la compañía de la mesa, los artífices, que son los responsables de una gran parte de esta fiesta. La rueda de prensa se hará íntegramente en euskera y al final de la misma, cualquier pregunta que queráis hacer en esa lengua se contestará en esa lengua. Los que estáis de medios también, de radios, etcétera, podéis tener también cortes en castellano al final de la rueda de prensa. Esaten nuen bezala, nirekin daude mailan lau ordezkari, nire eskerretan Inigo Orella, bera da Andra Mari Kaskolako zuzendaria, berak hartuko du hitza aurkezpenekin bukatzen dudanean. Bere ondoan dago Maider Antza, bera da jarduera batzordeko burua, eta urtean zehar izan dugu horren berri hainbat ekitalditan, eta oraingoan ere egunari begirako jardueren berri berak emanen digu. Nire eskubitan Izaskun Errazkin, bera da Andra Mari Kaskolako guraso batzordeko lehendakari ordea, eta bera izan da ere gurasoen ordezkari bezala urte honetan zehar. Eta bere ondoan, Josu Mendinueta, eta bera da ibilbidearen batzordearen arduraduna eta hain garrantzitsuak diren zenbait berri eta ogar emango dizkigu gaur, denok modu egokian disfruta ezagun festas. Beraz, ongi etorriak, bienvenidos y bienvenidas a esta presentación. Egunon, eta ongi etorri. Ja, bada urte bat, jaian, Gartzenez edo jaio ikastolaren eskutik, lekukoa jaso genela, hortik eta ilusio besterik, eta ere oso eskertuta, beraiek egin zuten lanagatik. Eta urte honetan zehar, maitasun handiz, prestatu dugu aurtengo Nafarro Oinezeko edizioa. Euskal Herri osotik hurbiltzen diren lagun guztiei harrera ezin hobea egiteko. Ahalegin handia egin dugu, igandean Etxarriarana zen biltzen garen guztiontzat egun gogoangarria izango delakoan. Gozatzeko eguna izango da, urriaren 8, bai egitaragoarekin, bai paisaiarekin, eta ziur gaude eguraldi onarekin ere bai. Aldarrikotzeko egun bat izango da, baita ere, Euskarari bultzada handia emateko eguna. Urte osoan, Euskararen erabilera sustatzen aritu da Andra Mari ikastola, han hemen zirikatzailez 11 jardueren bidez, erabilera berritzeko. Eta igandean ere Nafarro Oinez
festan milaka lagun bilduta euskararen erabileran sustatzaile izan nahi dugu. Aldi berean, oihartzuna eman nahi diogu oinarrizko aldarrikapen bati. Euskararen ofizialtasuna Nafarroa osoan zabaldu behar da. Euskal guztien hizkuntza eskubideak lurralde osoan errespetatu daitezen. Ikastolen izaera publikoa aldarrikatzearekin batera, gure kalitatezko hezkuntza proiektu eraldatzailea plazaratu nahi dugu oinez festan ere. Aniztasunari eta inklusibitateari garrantzi berezia emanez. Izan ere, gure helburu nagusietako bat ikasle guztiei heziketarik hoberena eskaintzea da, behar mota guztiei erantzunez. Horregatik, igandeko festan eginkizun hori betetzeko dugun baliabide falta agerian utzi nahi dugu. Denok zaudete gonbidatuta auzolanean eta mimo askorekin antolatu eta prestatu dugun festara. Ahal izan ez gero ez galdu ederra izango baita. Hala ere, badakigu amesten dugunaren mailan egoteko ilusiogarria izango den zerbait eskaini beharra daukagula. Beraz, eta gure oinez festan mundu guztiak bere lekutxoa aurkitzeko aukera izan dezazuen, kalitatezko jarduera programa bat osatzea lortu dugu. Eta jarraian, Maider Rantzak aurkeztuko diguna. Egun handia, urriaren 8an ospatuko dugun arren, Nafarroa oinez ez da egun soil bateko kontua. Askoz ere gehiago da. Oinez festa urte osoan zehar gauzatzen diren ekimen, jarduera, ekitaldi eta ekintza guztien baturak sortzen duen kate luzea da. 15 batzordeetan banatuta dauden 100 lagunen urtebeteko lan zintzoak sortutako kate luzea hain zuzen. Eta nola ez, hain denbora luzean gogotsu itxaron dugun egun handiaren atarian, asteburu honetarako denontzat gozagarri izango diren jarduera andana prestatu dugu. Adin guztietako jendearentzat espazio eta jarduerak biltzen dituen programa zabala eskaini nahi dugu. Nafarroa oinez bizitzeko milaka modu daudela ondo baitakigu. Larunbatean, goizeko 11etatik aurrera, etxarriko kaleetan zehar, zuzeneko musika, erraldoiak, artistauak, swing saioa, pailazoak eta beste hainbat ikuskizun eta jarduera izanen ditugu. Iparraldetik etorriak, Bernat Etxepare Lizeoko kideek ere iganderako giroa berotzen lagunduko dute. Ekintzei dagokienez eta apustu sendo gisa, txikientzako jolasgune ugari prestatu ditugu. Batzuk aipatzearren, betiko puzgarriak, jolas libre eta simbolikorako guneak, aurpegi margoketarako espazioa, bizikleta zirkuitua. Txikientzako programazioak ibilbide osoan zehar izango du lekua. Izan ere, erraldoiak, ipuin kontalariak, pailazoak egonen baitira gune ezberdinetan. Gainera, Utzubar txiki gunean, aurren hiria izango dugu. Material birziklatuz egindako txoko honetan, aurrek libreki material ezberdinekin esperimentatzeko aukera izango dute, euren imaginazio eta irudimenari amain emanez. Baina omentzat ez ezik 3 guneetan aukera biziki interesgarriak prestatu ditugu adin gehiagoko jendearentzat. Besteak beste, Trikitins, Nafarroa 1512, Gozategi, Alerta Gorria, Trikidantz, Alarma Morea, DJ Bull eta Depotes. Gainera, aurtengo Nafarroa oinezeko abesti ofizialaren sortzaile izan diren Tapia eta Leturia ere, zuzenean ikusteko parada izango dugu. Zuzeneko musikak eta kontzertuek eskainitako giroaz gaindi, gaztei bestelako aukerak luzatzeko konpromisoa hartzea beharrezkoa iruditu zaigu. Hala, oinezera datozen gazte guztiek goizetik eta eguerdira arte erronka jarrai dezaten espero dugu. Izan ere, aparteko probak diseinatu ditugu, bai erronkalariek eurek, nola hauek animatzera hurbiltzen diren guztiek, proba ditzaten. Aparte izango den ikuskizun batekin gozatzen. Baina zer da erronka? Erronka, euskara eta ohitura osasuntsuak sustatzeko asmoz, Nafarroako 11 ikastolatako 100 gora ikaslerentzat prestatutako jolas erraldoia da. Erronkalariek, gunez gune, hainbat kirolekintza, oztopo, trebetasun proba gainditu beharko dituzte. Eta amaitu baino lehen, sakanako artisten parte hartzea baliotsi nahiko genuke. Hortxe izango ditugu, ibilbidea alaituz, eztanda txaranga, Xapiru trikitilariak, Haizeberriak banda, sakana kantuz taldea, elektrokela elektrotxaranga, gure herrietako erraldoiak eta beste hainbat artista.
ikusten duzuen moduan, denetariko ikuskizunak izango ditugu asteburu osoan zehar, eta ez galdu aukera. Hortzein, Euskararen alde. Maiderrek aipatu dituen jarduera guztiez gain, eskaintza kultural zabala, kontzertuak eta bar, guretzat ezinbestekoa da, beste ardatz garrantzitsuenetako bat da, ingurumena eta jasangarritasunarekiko konpromisoa. Hori dela eta, azken urtetan bezala, aurten ere, Oinez Basoa gure proiektu nagusienetako bat izan da. Badira ja 14 urte, lehenengo Oinez Basoa Arbizun bertan sortu zela, aurreko gure ikastolaren aurreko Nafarroa Oinezeko edizioan, eta gaur egun baso hori hor dago Arbizuko bihotzean integratuta erabat osasuntsu. Aurten gainera, gure Oinez Basoa sustratzeko eta indartzeko asmoz, Andramari ikastolak hitzarmen berria sinatu du Arbizuko udalarekin, eta Oinez Basoa bilakatuko dugu ere bai hegazti behatokia. Informazio gai honen inguruan, informazio guztia oinezbasoa.eus webgunean topa dezakezue. Eta bestalde, esan beharra dugu, ibilbideari buruzko xehetasunak ezarrira nola iritsi eta egunean izango diren jardunen berri emateko aplikazio bat sortu dugula. Aplikazioak momentu errealean une horretan dauden jardunen berri emango du. Gainera, autoz edo autokarabanaz bazatoz, aplikazioak esango ditu zein den biderik egokiena geolokalizatzailearen bitartez. iOS eta Android telefonoetan jaitsi da, eta oinez23.coyote.eus bidean, webgunean, dago eskuragarri. Aplikazioan ibilbidean zehar jarriko dugun QR kodeen bitartez ere ikusi ahalko da. Besterik gabe, hitza pasako diot Josu Mendinuetari, bera da ibilbidea arduraduna eta berak xehetasun guztiak emango dizkizue ibilbidearen inguruan. Eskerrik asko, Inigo. Eskerrik asko denoi. Bale, zuk aipatu duzu bezala, Inigo. Zuk aipatu duzunaren arira, Inigo, iraunkortasuna eta ingurumenari jarraiki, aurtengo Oinezaren diseinatu dugun proposamen berri baten aipatu nahi duzut, bale? Plastikoa konsumoa gutxitzeko xedearekin, txosnetako barran, ura erosteko aukera egongo den arren, ibilbidea guztian zehar, iturriak ipinko ditugu, norbaitek ura hartu nahi badu, plastikoa gutxo konsumitu ez dago, bale? Ibilbidean zehar eta gunetan zehar ere iturriak egongo dira, bai? Horrez gain, eta festa iraunkor baten alde, norberak bere alontzia berarekin eramatea animatzea nahi dugu, igandean, etxarrira, urbilduko den pertsona orok, eraman izan da, bale? Hala ere, norbaitek edalontzia gure gunetako edozein erosketan erosiko balu, jakin dezan, bertan bildutako dirua, Inigo aipatu duen bezala, Oinez Basoa finantziatzeko izango dela. Ogorazi nahi dizuegu ere bai, joan aurretik edalontzia antolakuntzari itzuliz gero, laguntza bikoitza izango dela. Alde batetik keinu egingo genuke plastiko gutxia erabiltzeko, eta horrekin ateratzen den diruakin, esan bezala Oinez Basoa laguntzeko erabiltzeko. Nafarroa Oinez ibilbideari dagokionez, zirkuitoa Etxarri herriaren inguruan antolatuta dago, guztira ia 3 kilometro izango dira, 2,7 kilometro artean. Etxarriko hainbat eremu eta gune berde politik usteko eta ezagutzeko aukera izango dugu, eta 3 gunez osatuta egongo da. Bat Zubar Txiki izango da, bestea Arruizepe eta bestea Bazeta. Etxarrira iristeko moduari dagokionez, alde neurrian animatu guztioi garraio publikoa erabiltzeko, bertara iristeko aukera izango dugu, renfek tren desita jarriko ditu, Iruñatik, hori webgunean sartzen bazara eta ikusiko duzuen, Iruñatik zazpio boste oseizu tren daudela joateko eta bueltatzeko bestain beste, Gasteiztik ere aukera dago, Etxarriko tren geltokira joateko.
esan bezala, ordutegiak webgunean begiratu eta horretan dituzu eskura. Eta autobusez heldu denan ere bai, hor gune ondoan dagoen gunean Zumurdiñeta izeneko beste gunean aparkatuko ditugu autobusak, eta ibilbidetik oso gertu daude, 200 metrotara daude, bi aukerak oso, bale? Kotxe ez doanarentzat ere bai, aipatu, txarri ongi komunikatuta dagoela, bale? Lau aldetatik iristeko aukera izango dugula, bai Iruñatik, bai Álava Gipuzkoatik, bai Lizarratik eta bai Azaudik. Gune bakoitzaren ondoan parking handi bat izango dugu, oseak, zero nahiko genuke parking hori jendea ez betetzea, eta nahiko gertu daude, parking hori nahiko gertu daude. Sarrera izango ditugu parking horietatik bilbidera sartzeko, eta urai ona dugunez, animatu den joatea, eta bertan egun ondo pasatzeko. Autokarabanan joatzeko autua egiten duenak ere bai, herritik oso gertu, esaten du autokarabanak ostiraletik joaten hasiko direla, orduan gune polita daukago montatuta, eta larun bat eta igandean egingo diren ekitaldi guztietan parte hartzeko asmoz, hirugarren gunetik 150 metrotara gaura, 200 karabanentzat tokia prestatuko dugu, kotxe munduan, osea, animatu du karabanaz joaten den guztiei ere, bertara inguratzea. Eta gero mugikortasun murriztua duten pertsonentzat ere bai, parking berezi bat egongo da prestatuta ibilbidearen oso ondo. Eta ohikoa den bezala, oratu osasun puntuak egongo dira une guztietan, puntu moreak, informazio puntuak, jendeak edozein zalantza baden badu, bertan argituko ditugu. Zaila bukatzeko, esatea nahi dugula igandeko Nafarro Oineza, izatea inolako erasorik gabeko euskararen aldeko festa bat, errespetuz, euskara, biziko duguna, mundu guztia bere tokia izanen duena eta mundu guztia gozatuko duena. Eta azken hor edozein laguntza ongietorri izanen da, eta hor gure webgunean ikusgai daude bi kontu zenbaki, laboral kutxa eta Nafarroako rural kutxan norbaitek dirua sartzeko, eta ere bizun sistemaren bidez ere diruak eman daiteke, baina dudarik gabe modurik onena laguntzeko, bertara ibatea, gurekin egotea, gurekin egun bikaina pasatzea, eta edozein kasutan laguntzarik txikiena esan bezala ongietorri izanen da. Bukatu nahi genuke esker onak emanez, berezki urriaren 8an lanean, auzolanean egonen diren parte hartuko duzuen guztioi eskerrik asko, eta baita ere nola ez, hilabete luze hauetan lagundu diguten edo elkarlanean aritu zareten guztioi. Eta, bukatzeko, guztiok, esan bezala eguraldi ona iragarri dugunez, inoiz baino gehiago, animatu, etxarrira etortzea igandean, esan bezala larun batetik hasita izanen da zeregina, baina bereziki igandean, denok etxarrira eta otsein Nafarroa euskaldun baten alde. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.